Kaixo guztioi, gaurko bideo honetan, probabilitate banaketei buruzko lehenengo problema batzeko dugu. Hauxe da problemaren enuntziatua. Kalitate kontrol bat, lau artikulu gelditzen dute postetik. Guztira, 4.000 artikulu aukeratzen dira kontrol hori pasatzeko. Lehenengo galdera, zer probabilitate dago kalitate kontrola 1.900 eta 2.100 bibalio barne artikulun artean gelditzeko? Eta B, zer probabilitate dago kalitate kontrola 3.175 artikulok edo gehiago gainditzeko? Lehenengo ingo duguna, datu guztiak ordenatu eta ikusi definitu aldagai estadistikoa eta ikusi beharko dugu ze banaketa duen. Esaten digute, 4.000 artikulo lagina, izango litzateke, laginaren tamaina, 4.000 artikulo hartzen du kalitate kontrola egiteko, zera dakigu, zoriz aukeraturiko artikulu bat akatzik ez izateko probabilitatea 4/5 da. Q, edo bat kenpe, 1/5 izango bat, ba, justo aukeratuko zoriz aukeratuko artikulua akastun izateko probabilitatea. Ixa aldagai estadistiko definituko dugu, 4.000 artikuluko laginean akatzik gabekoen kopurua izango dugu. Orduan, X aldagai estadistikoaren balio posibleak doia 0-tik 4.000 da. Saiakuntzen artean independentzia dago, hau da, kalitate kontrola egiten duzu da, artikulu baten kalitate kontrola egiten dugu, eta horrek, honen emaitzak, onartua zonartua, akaztuna edo akazgabekoa izan, horrek ez dauka eraginik urrengo saiakuntzan, urrengo azterketan, kalitate kontrolaren azterketan. Beraz, X definituko aldagai estadistikoak, aldagai aleatorioak, banaketa binomiala du, N eta P parametro du, banaketa binomiala izuzen ere, N 4.000 eta P 4/5. P honez esaten diogu, arrakastaren probabilitatea, kaso honetan arrakasta, maila teoriko nulertu behar duzue, kaso honetan izango da, akatzik ez izatea, ikerdutako artikulua. Hurbilpena banaketa normalera egingo dugu, garbi guztien da hau posiblia dela, N handia, ez en kasu honetan oso handia delako. Gogoratu, banaketa binomiala, banaketa normala hurbildu dezakegu, N bider P handia goz eta N bider Q handia goz denean. Nekua da bat egitea, P txikiago aldi madaku baino, nekua da N bider P handia goz konprobatzea, eta balitze Q txikiago P baino, orduan N bider Q handia goz konprobatzea nekua da. Kaso honetan, banaketa normalaren egindako hurbilpena oso ona da, ia perfektu izango da. Orduan, ixa, X jarretzen duen banaketa binomiala da, eta hurbilduko dugu I aldagaira. Bueno, I aldatu dugu izena, baina nahi baduzu X bera erabili dezakegu. Kaso honetan egingo du, aldagaiaren letra aldatuta, baina ez da konfuziorik X jartzen baduzu. Berez onartu daiteke ere. Orduan, I honek jarretuko banaketa normala, mu sigma nola kalkulatzen dugu mu, N bider P, eta sigma N bider P bider Q biderkaduraren erro karratua. Kalkulak eginez, mu bataz bestekoa, 3.200, eta sigma desbideratze tipikoa, 5,5. Orduan, aldagai normala izango da, eta 3.200, normala 3.500, 5,5 desiderazi tipikoarekin. Gero gogoratu, banaketa diskretotik, banaketa jarraitura, puntu erdiko zuzenketa egin behar dela. Banaketa diskretotik, banaketa normalera, urpena iderakoan, plus, minus, 3,5 puntu erdiko zuzenketa egingo dugu. Honek albidezen du errore txikitzea. Alare, laginaren tamaina oso handia denean, zuzenketa honek ez du eragin handirik izango. Kaso honetan, hene 4.000 izan da, eragina txikia izango da. Gogoratu, punto baten probabilitatea, banaketa diskreto denean, ez dala 0, ez da zertan 0 izan behar. Bai ordea, aldagaiaren banaketak jarraitua denean, jarraitua balitz,
puntu baten isa berdina honen probabilitatea 0 izango litzateke, kasu honetan nor binomiala denez edo diskreto denean ez da zertan 0 izan behar. Orduan hurbilketa banaketa jarraitu batera kasu honetan normalera egiten dugunean nola konpontzen da bat puntu horriko zuzenketa eginez? Lortzen dugu tarte bat, ari kentzen dugu 0,5 eta ari batzen dugu 0,5 eta i aldagaia a ken 0,5 eta a gehi 0,5 artean egoteko probabilitatea kalkulatuko genuke. Nolako zure irudia, a puntua, ken 0,5, gehi 0,5 eta tarte bat lortzen dugu. Orduan tarte honen probabilitatea aurkituko genuke banaketa normalaren bitartez. Ixa, handiagoa denean, lehenengo ingo duguna da, berdintza gerrarazi, handiagoa diskretotan, esan nahi du a balio ezin duela aldagaiak hartu, lehenengo balio hartzen duena da a gehi bat. Hori ondoren, puntu horriko zuzenketa egingo dugu. I handiagoa a gehi bat, 0,5 edo, lehen esan du moduen, x, i idazi berrean, x gehi idazten moduzue, ondo da. Handiago berdina bada, berdintza gertzen denez, zuzenien egingo genuke, puntu horriko zuzenketa, 0,5, beko muga delako, beko muga, ez? 0,5, goiko muga, gehi 0,5. Era berean txikiagoa, berdintza gerrarazi, a ezinezko denez, eta txikiago izateko lehenengo balio da aken bat. Eta ondoren, gehi 0,5. Txikiago berdina bada, orduan zuzenien gehi 0,5. A eta beren artean, baina berdintza ez da gertzen, egingo du berdintza gertu behar da bietan, orduan lehenengo agehi bat hartuko duen, lehenengo balio hartzen duen hau da, ez? Eta txikiago beraz beken bat, izango zen azken hartu behar dezakena. Eta ondoren, eramaten dugu, banaketa diskretotik jarraitu da, beraz, ken 0,5 leko mugan, gehi 0,5 leko mugan. Era berean, berdintza agertzen bada. Zer probabilitate dago kalitate kontrola 1900 eta 2000 bi balio parne artikulen artean gainditzeko? Bueno, ondo aztertzen baduzue, gogoratu, bataz bestekoa, normalaren eman dugu, eta bataz bestekoa, benomiaren bataz bestekoa, hain zuen nire, 3200 da. Ordu 1900 eta 2000 artean, ariketa egin gabe, badakigu 0 urtengo dala. Baina, konprobatuko dugu. X, 1900 baina handiagoa edo berdina, 2000 baina txikiago edo berdina izateko probabilitatea, zer egingo dugu, bueno, X-e jarraitzen du banaketa binomiala, hurbilduko du normalera, I honek edo X bera jarraitzen du N normala 3200 lehen kalkulatu du modua, bataz besteko eta desbideratzetik pikoa eta 2,5. Ondoren, I-ren tipifikazio egingo dugu, I kemu zati sigma nahikoa da aldagaiari, bataz bestekoa kentzea eta zati desbideratzetik pikoa. Lortzen dugun aldagai berria Z deituko diogu, zeta honek jarraitzen du banaketa normala 0 bat, bataz bestekoa 0 eta desbideratzen tipiko bat duen banaketa normala. Eta honen taula badaukagu, eta honen taularen bitartez eskaturiko probabilitateak kalkulatzen ditugu. Kasu honetan, lehenengo zuzenketa egingo dugu, ken 0,5 beko mugan, gehi 0,5, kasu honetan ez dugu eragin handirik izango, kalkulok egin, jarretuko dugu tipifikatu aldagaia. Orduan, I aldagaia tipifikatzen dugu, zetan bihurtzen dugu, ba, egin behar duguna, ezkerreko balio honetan kendu bataz bestekoa, eta zati desbideratze tipikoa. Eta berdin bestaldean. Irekin ere berdin egingo genuke, ken bataz bestekoa zati desbideratze tipikoa, baina horre zeta deitzen dugu eta zuzenean zeta jarriko. Kalkuloak eginez, zer ikusten da? Zeta -41,40 eta -43,56 artean egoteko probabilitatea 0 da. Badakigu ezkerrek aldean -4tik ezkerrera eta baita lautik aurrera ere metatzen den probabilitatea edo gauzen kanpaia definitzen duen azalera ia 0 da. Erabiltzen dugu, ez? Programa bat, ez? Ikusteko hemen sartzen duzu datuak, eta hemen ikusiko genuke -41 begiratu nun dagoen, eta -43 beraz hemen praktikamente ez dago azalerarik. Ez da, lautik aurrera eskumara ere. Bigarren galdera, ze probabilitate dago
kalitate kontrola 3.000 euro da onz artikuluk edo gehiago gainditzeko. X ondio berdin 3.000 euro eta magoz, lehen moduan, eramaten dugu aldaga estadistiko diskretua, aldaga estadistiko jarraitura, normalera urbiltzen dugu, puntu ordiko zuzenketa. Beko muga denez 3.000 euro eta magoz, ken 0,5, tipifikatuz aldagaia, zetan bihurtzen dugu, zetan undiago berdin, minus bat koma zero bat, baina, minus bat koma zero badakigu, gure tauletan, ez da gertzen eskumaldeko azalera edo probabilitatea, baizik eta eskerraldekoa. Baina, simetria dela medio, badakigu, zetan undiago berdin, minus bat koma zero bat, eta berdin, zeta txikiago berdin, bat koma zero bat, irudien ikusten duzu moduan. Beti ere gogoratu, negatibo denean balio hau, positibo ipini eta desberdintzari bueltan, beti egiaztatuko. Kasunetan, handiago balio negatibo, bihurtzen da zuzenean zeta txikiago berdin balio positibo eta guzu zuzenean tabletik. Izango balitz, zeta txikiago berdin balio negatiboa, orduan zeta handiago berdin balio positibo, orduan kalkulatzeko patken zeta txikiago berdin balio positibo. Tauletan begiratuta, edo programa hau erabiliz, lortzen dugu probabilitatea. Nahi baduzue, GeoGebran egindako programa hau erabili, Asier Ruizek egindakoa, hemen dako zue, elbidea, eta han probak egin ditzakezue, problemak egin, eta gero konprobatu taula erabiliz, eta baita programa hau erabiliz. Merezi du. Eskerrik asko guztiei, agur!